Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1948ko uztailaren 21ean Jose Antonio Ormazabal euskal idazlea jaio zen. Gainera, uztailaren 21ean ere, baina 1980 urtean Berlinen Pink Floyd bandak Alemaniaren batasuna ospatu zuen. Ia 300.000 pertsona izan ziren The Wall ikusten, Berlingo harresia zegoen lekuan. Bestalde, 2 urte beranduago, 1982an, Jose Manuel Ibarurtain Espainia eta Europako txapelduna boxeoan bere buruaz beste egin zuen Madrilen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, baina 2007an Burj Dubai munduko eraikin handiena, Taipei 100 bat baino altuagoa eraiki zuten. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarroak 458 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, ospitalean ingresatutakoak 65 lagun dira eta hauetatik 11 zainketa intensiboko unitatean daude. Gauerditik aintzinera kanpoaldean gehienez 10 pertsona bildu ahal izango dira eta herri bazkariak, kale-jirak eta entzierroak debekatuta egongo dira. Europako giza eskubideen epaitegiak Alsasuko gazteen auzia berrikusiko du. Txibite lehendakariak lurralde kohesioan konfiantza du. Nafarroko 4 udalerritatik batek despopulatzeko duen muturreko arriskua arintzeko. Osasun departamentuak datozen egunetarako kontu zibiltzeko gomendatzen du. Temperatura altoak direla eta ostegunean 40 graduko maksimoak eta 23 eta 18ko minimok espero dira Tuteran eta Iruñan urrenez urren. Iruñeko udalak datorren ikasturtean irakur dezagun programaren beste edizio bat sustatuko du eta ikasleen kultura aniztasuna eta literatur hispanoamerikarra balioetsiko ditu. Ingurumen hezkuntzako museoan, abuztuaren 17-ko 27 bitarte gaztelaniaz eta euskaraz naturarekin bat egiteko aurrendako 4 lantegi eginen dira doan. Txibite lehendakariak Lizarrako Erdi Aroko ikerlanen nazioarteko astearen 47. edizioa ireki du. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara orain. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroak COVID-aren aurka ezinbestekotzat jotzen zuen etxeratze agindua epaileek baliogabetu egin dutela da. Argazkiaren bidez, bero itogarria irudikatzen du. Gainera, Foru Ogasunak pandemia aurretik baino 112 gehiago biltzen duela azpimarratzen du Azalonek. Horretaz gain, Joptek Volkswagen Nafarroan auto elektrikoa sustatuko duela jasotzen du Notiziasek. Eta bestalde, Estrasburgok Altsasuko gazteek bidezko epaiketarik izan zuten ikertuko duela jakinarazten du. Gai aldatuz, gaur elektrizitatearen prezioa inoiz izan den mailarik garestienera iritsiko dela nabarmentzen du. Eta bukatzeko, Nacho Vidalek 2025 arte 30 milioiko klausula batekin berritu duela aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Justiziak etxeratze agindua gelditu egiten duela da, baina Foru Gobernuak insistitu egiten duela. Argazkiaren bidez, transplanteetan beste itxaropen bat piztu dela nabarmentzen du. Horretaz gain, Markus Hopt, Volkswagen Nafarroan zuzendari berri gisa aurkeztua izan dela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Yamaguchiko Baskonia zaharrean apartamentu turistikoak eginen direla aipatzen du. Gara ikustera pasako gara. Titularrak dioenez, kaleratutako langileak berriz onartzeko prest dago Tubacex. Argazkiaren bidez aldiz, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak Txibiteren gobernuaren etxeratze agindua bertan behera utzi duela jakinarazten du. Bestalde, giza eskubideen Europako Auzitegiak Altsasu kasua ikertzeko lehen urratsak eman dituela nabarmentzen du Azalonek. Eta amaitzeko, Ameriketako Estatu Batuak Tokion Olinpiar futbolaren tronua berreskuratzeko prest daudela aipatzen du. Berriaren txanda da orain. Tubacexek atzera egin eta langilei lantokira itzultzea eskaini diela dio titularrak. Argazkian, Euskara Abenturako kideak ageri dira. Horretaz gain, Altsasuko gazteen epaiketa Estrasburgoko auzitegiak aztertuko duela jakinarazten du gaurko egunkari honek. Baita, Ipar Irlandako parlamentuak preskripzioen proposamena baztertu egin duela ere. Gai aldatuz, Espainiako Ministroen Kontseiluak memoria demokratikoaren legea onartu duela aipatzen du berriak. Eta amaitzeko, Nafarroako auzitegi nagusiak ez duela etxeratze agindua ezartzea onartu azpimarratzen du. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Amaia Izkoren deklarazioak nabarmentzen ditu.
Esanez, Altsasuko gazteen epaiketa bidegabea izan zela, eta orain Europak aztertuko duela auzia. Bestalde, bardeari eragin dion sutea egonkortzea lortu dutela jakinarazten du komunikabide honek. Eta azkenik, gobernuak etxeratze agindua onartzea berriro eskatuko duela aipatzen du. Kaixo, Xabi eta Maite, zer moduz? Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Ongi. Bai, Gaude. bai. Bueno, gu, Xaloatik enteratu gara Iruñean masa kritiko bat dagoela, eta zuek horren parte zarete, ez? Zer da Iruñako masa kritikoa? Bai guk masa kritikoaren parte gara, esan dezakegu pixka bat hasi ginela batera, hemen Iruñan. Bizikleta eta bizikleta hirian aldarrikatzeko interes duten pertsonak egiten duten mugimendu bat da, gutxi gorabehera. Eta bertan noz desberdinak aldarrikatzen dira, giro divertigarri eta kolorudun batean. Bai. Eta nola sortu zen, noiz sortu zen hau? Orain dela 2 urte, baina gero beste pertsona ere... Bai, hemen Iruñean sortu zen orain dela 2 urte gutxi gora. Bai. Eta 2 urte hauetan? Nola, bakatu? Bai, 2 urte hauetan nolakoa izan da bilakaera? Geroz eta jende gehiago batu zaizue, ala? Bai, hasieran oso gutxi ginen, lehena biziko maseetan 60 pertsona ginen edola, ez asko, eta azken modantan, behin eta jende gehiago etorri zen, eta adibidez azkeneko masan, pasadako hilabetekoan, 700 pertsona inguru, 400 barkatu. 400 pertsona inguru, batu ginen, baita ere zelako harrotasunaren laguna, eta horrek baita ere jende gehiago etortzeko aukera eman zuen. Bat izan zen, bai. Eta orduan, zer da, ez? Masa kritikotik egiten duzuena? Normalean guk hilabetero elkartzen gara, azkeneko hilabete bakoitzeko azkeneko ostiraletan. 8 izaten dugu elkargunea Gazteluaren Parantzan, eta bertatik, ibilbide desberdin egiten dira gali bakoitzean, el ritmo oso lasaian eta jai giro batean, oso familiarra da azkenean. Eta, aldi berean, mugimendu sozial oso potentea bilakatzen ari da, oso perfil anitzeko pertsonek etortzen dira, emakume gizon, heldu, txiki, zahar, guztietako pertsonak ikusten ditugu. Eta baita ere, politikoki zer ikusirik ez duten pertsonek baita ere gauza berdina aldarrikatzeko batzen dira. Eta bestaletik, hemengo masa kritikoan oso paper garrantzitsua dauka musika. Pixka bat gaineren influentziaz, hasieratik berak ekarri zuen musika masa kritiketara, orduan oso gozain garrantzitsua da hemen gure masetan. Hasieran zen berak ekartzen zuen pertsona bakarra, bere trizikloarekin etortzen zen, bere bi bafleekin, eta hori zen musika airera botatzen zuen puntu bakarra, baina orain asmatu duen trabankulo batekin, berak asmatu du irratiko antena bat, eramaten duela bere txirrindulan, eta orduan pertsona bakoitzak, eramaten baldin badu bozgorailu bat, edo hori da. Telefonen bitartez, konektatu algara bere irratikatera, eta orduan guztiok eramaten dugu musika berdina. Masa guztian zean entzuten da musika berdina dela berak jartzen duen playlist bat, edo berak jartzen duen musika. Oso polita,
Bai. Eta, esan duzu ez, azkeneko aldian 400 bat pertsona elkartu zinetela, baina badago nolabait hau antolatzen duzuenak zenbat zarete, badago talde bat ez antolatzaileena edo gehiago hau bideratzen duena? Bai, gutxi gora bera, bai. Ez gara talde oso finko bat, batzuetan gara gehiago batzuk, beste batzuetan, bakoitzak bere bizitza dauka, orduan igual hilabete bat ez daude Iruñan, eta pixka bat, bai, gara hogei pertsoneko talde bat. Baina da, irekita beste pertsona. Hori da. Ez da finkoa, ez gara bakarrik guk hau antolatzen dugu, ez gara antolatzaileak, ez gara horrela sentitzen. Eta hori, guztiz irekia dago, eta nahi duenak sartu daiteke, edo ibilbide bat buruan baldin badauka, proposatu dezake, edo beste hori da. Playlista baita ere irekia da, bakoitzak jarri dezake gustatzen zaion abesti bat. Nahiko irekia guztia. Bai. Hori da. Hori, masa kritiko bakoitzeko kartela desberdina da, jabetero, eta pertsonen edutenak marrazki bat egin dute, edo zerbait diseinatu, eta proposatzen dute, eta... Eta listo. Eta, nolatan hasi zineten bizikleta martxak egiten, ez? Nola esan zen duten, aste honetan, ostiralean, bizikleta martxa bat egingo dugu. Nolatan hasi zen? Pixka izan zen... Baina gero, orain dela 10 urte ere, Iruñean masa kritika zen ere. Eta, como que paro. Bai. Gertu zela, orain dela 10 urte dola, hasi zen, mugimendu pixka sortzen, baina gero gelditu zen, pasa ziren urte batzuk ez dela berriro egin. Baina gero berriro ere, Israelen eskutik, ezagutzen zuelako mugimendua, Madrid dagoen zinen, eta ni baita ere, Italian ikusi nuen lehen aldiz, Milanen egon nintzen, eta hori ikusi nuen zer masaktikoa. Bai, eta Reinik Madriletik pixka ekarri zuen hori, eta hasi zen Bizpalau lagunekin hitz egiten, eta hori, azkirakoak ziren oso txikitoak. Jende oso gutxi. Azkenean da, Hiruzpalau lagunekin elkartzen zara, eta nahi duzu iritik, buelta bat eman. Musikarekin, eta hori egiten baduzu 10 lagunekin, ez da asko nabaritzen, baina egiten baduzu 100 pertsonekin, asko nabaritzen. Bai. Eta zer da, zeintzuk dira zuen aldarrikapen nagusiak? Nik uste, gure aldarrikapen potoloena da, Mundula bisibilizatzen. Hori da, ikusgarriago egiten txirrindularen bizikletaren erabilera hirian, zehar, eta baita ere bizikleta erabilia izateko eskubidea galtzadan zehar. Galtzada ez dela bakarrik autoentzako espazio bat, baizik eta baita ere, txirrindula erabiltzen dugunok daukagun eskubide hori, hori leku edo espazio hori erabiltzeko, leku batetik bestera jateko. Eta uste duzu gaur egun hori errespetatzen dela, eskubide hori inean badagoela? Errespetatzen da, ez dizu inork esaten ezin zarela hortik joan. Baina, gertatzen da, igual zu ausartzen bazara, ausartu barzara galtzaratik joaten, abiaduraren inguruko, arazo batzuk badagolako, eta baita ere, batzutan autogidariek kesatzen direlako, baita ere, zuten dituzu noizbait zen bateko gauza direla pixkat, hori. Gauza, baita ere, emakumea baldin bazara, igual gauza okerragoak entzun aldituzula, benetan. Orduan oraindik badago lan handia egiteko alor horretan. Bai, batez ere, pixka, autogidaria kontzientziatu, alde batetik,
eta konbibentzia hori izateko, eta baita ere, txirrindula erabiltzen dutenei formakuntza pixkat sustatzea, baita ere, irian zehar zirkulatzeko nola joan, edo segurtasun tip batzuk baita ere irakatsi. Eta horrela, autosegurtasun edo autokonfidentzia bat izateko. Eta, bizikleta martxa honen inguruan ere bestelako jarduera batzuk ez? Sortzen joan dira, egin izan dituzuen nolabaiteko tailerrak eta bestelakoak ez? Bai, zonen duzu pixka honen inguruan? Ni gustatzen zai hori da, musika ledarriak, tunin munduako batez, eta hori jarri dute bizikletaz. Fusionatu, bizikletaz eta tunin mundua, eta hau tailerra ematen du. Hori dela 2 urte gutxi gara bera, Uharteko arte garaikideko zentroan, izan zen bizituninko tailer bat egin genuen, egin zuen nik. Nik ego bertan egon nintzela, nintzen kurtsuera, ikastera, nola argiak txirrindulan instalatu, nola bateria batzuk baita ere sortu pila batzuen bateriak sortuz, eta kolongarriak, musika, bateria jarri, eta horrela gure txirrindulak pixka bat politagoa jarri, martxagoak, bai. Eta informazioen bat segura. Hori da, seguroagoa egin txirrindula, azkenean argi potente bat notazu rosa koloreruna, gehiago ikusten zaizu. Eta honek pixkat sortzen du bizikleta martxa hori nolabaiteko festa bat bezala, ez? Hainbeste argi eta musika. Esan dezakigu igual ben Iruñeko masa kritikoaren berezitasuna dela hori, oso masa kritiko koloreduna dela, koloreduna filosofikoki, baina aita ere irudia, estekikoki hori da. Koloreduna bi asko ikusten delako, eta bar. Eta musika, esan dugun bezala, musika beti oso presentea dago. Eta baita ere, oso txirrindula mota desberdinak ikusten direlako. Pizkat, txirrindula diseinu eroak. Batzutan joan gara tolbike batzuekin, direla txirrindula bat abestearen gainean jarritak, txirrindula altu batzuk. Tandemak, trizikloak, cargo bike, beste batzuetan baita ere jende asko etortzen da patinekin, baita ere. Eta zer bilatzen duzu pixkat guzti honekin hainbesteko espektakuloa sortzen edo ezakit, nola esan? Nik uste igual atentzioa pixkat deitzea, eta horrela jendeak nabaritzen du gehiago gure presentzia, azkenean hori da gure helburu bat. Jendeak ikusten gaitunean, sorpresa hartzen du, beti bideoak egiten dituzte, argazkiak, eta bai. Eta, konfinamendutik atera ginenean, egin genituenean lehenengo masakritikoak, jende nabaritzen zen, zeukala, festako gogoak, edo poz handiarekin ikusi genituen pertsona guztiak, guk pasatzen ginen kaletik eta jendeak dantzatzen hasten zen, pasatzen ginean, eta bai. Denain, jendeak geroz eta gehiago ezagutuko zaituzte, jakingo du nortzuk zareten ikusten zaituztenean, ala oraindik badago jendea ezakiena nortzuk zareten edo galdetzen dizuena zertan zabiltzate edo zergatik ari zaretera hau egiten. Bai, jende berria edo jende... Beti dago jende berria, lehendabiztiko zentzuten duela masa kritikoaren izena edo enteratzen dena zer da masa kritikoa. Beti dago jendea ezakiena. Baina, gutxinaka, ezagunagoak. Ezagunagoak nahi gara, bai.
Dena denez, aipatu duzu batzutan nolabaiteko liskarrak edo arazoak ere izan ditzakezuela. Noizbait gertatu izan zaizue horrela zerbait negatiboa, txarra? Bai, zoritzarrez bai. Noizbait izan dugu arazoren bat, batez ere autobidearekin. Azkenean, haiek doazte presaka, korrika, lanera edo ez dakit nora, eta batean trafikoa pixka gelditzen da, zer pasatzen ari gara gu. Orduan, urduri jartzen dira, jaisten dira kotxetik, koiukatzen digute, ez dakit. Piskat hori, eta gero baitzuetan poliziarekin mai izan ditugula baita ere, igual, ez liskarrak, baina bai oztopatu dutela masaketikoa, eta batzuetan bertan bera utzi izan ditugula. Baina, azken bola dantan oso ondo guaz, ez ditugu, azkeneko urte hortan ez ditugu arazorik izan, bia esan. Así que, ondo, bai. Eta haserretzen den edo gaizki hartzen duen jende horri, zer esaten diozue edo zer esango zenioke? Txirrindola zioten ari garela galtzadatik, eta eskubide oso daukagula bertatik joateko, eta pazientzia momentu bat izatea, pasatzen ari garela, eta 2 minutu direla. Semafora haientzat berde daukatela agian, baina itxaron pelotoi guztia pasatzea arte, eta gero jarrai dezakela bere bide estresatua. Eta norbaitek zuen berri izan nahiko balu edo ez, jakin nahiko balu zer antolatzen duzuen, zer egiten duzuen, noiz elkartuko zareten hurrengo, nola jakin dezake? Instagrametik, Facebooketik, sare sozialetan azkenean jartzen ditugu gauza guztiak, baina batez ere nola esaten da, jende guztiak badakielako azkeneko ostiraletan, hilabeteko azkeneko ostiraletan beti elkartzen garela ordu berdinean, leku berdinean. Eta regulartasun hori nik uste dela gehien bat laguntzen gaituena, jendea beti jakitea, nora diotea, eta hau baita ere mezua pasatzen da, eta hori da gehien bat laguntzen gaituena. Bai. Gaina zuentzat zenbat eta jende gehiago ere hobe beti. Bai, beti ilusio handiagorekin hartzen dugu gauza, hori ikusten dugunean, bakoitzean jende asko, jende gehiago elkartzen garela horretzen parantzan, hasi da. Eta guretzat da oso motivazio handia, ikustea geroz eta jende gehiago elkartzen garela, geroz eta pelotoi handiago bat garela. Azkeneko, nik horretzen naiz, orain dela, ustut maiatzako masakritikoan, sartu ginela Fueroseko parantzan, eta ginen, karretera guztia ginen gu, biribilgunean, egin genuen biribilgun oso, eta begiratzen zen, eta guztia gupatzen genuen gu masakritiko. Orduan hori ja esaten dizu zenbat pertsona gure, no? Eta parte hartzeko zer behar da? Besterik gabe bizikleta bat izan eta listo? Nola barkatu? Bai, zuekin ez parte hartzeko zer den behar dena? Bizikleta bat izatea eta listo, ala beste zerbait ere? Hori da, erraza. Bizikleta bat. Bai, bizikleta bat eta gero espiritu pixka bat positiboa, baina batzuetan baita ere nik nabaritzen dut, edo asketxar bat izan duzula, eta igual iristen zara hor pixka bat negatibitate batekin, baina piztu bizian pasatzen zaizu eta hori, vibrazioan hori izatzen zaizu estupetara eta bai. Zirretola batekin aski, bai. Eta bukatzeko ezakite, zen mezu bidaliko zenukete? Iria aldatu, iria gozatu ere, bizikletaz, eta hori da, eta pixka bat aldarrikatu galtzara erabiltzeko eskubide osa daukagula baita ere gu. Ez dela bakarrik motorentzako, eta mezu bat lidarientzat gutxinaka, guk nahi duguna da konbibentzia hori lortzea, bata besteari errespetatuz, eta
hori, eta azkenean, momentu batera iristea, bakoitza bere abiadurarekin, logikoki ez gaude txirrindularekin, ez gara abiadura berdinean joaten. Hori, bat bestearekiko respetua hori sustatzea. Eta bitartean, ostiralero jarraituko duzue, martxak egiten. Hori da, eta gainera hori guadakagun leloa da, erabili egunero bizikleta eta ospatu hilabetean. Horrekin gaindituko gara orduan. Bai. Bale, mila esker orduan, bikote kontatzeagatik pixkat, zertan datzen bizionek eta zer egiten duzuen. Oso, no. Eta beste bat arte. Berdin. Hori da. Agur. Agur. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera joango gara orain. Gaur eguraldiak ildo beretik jarraituko du hegoaldean. Udako giro eguzkitsua izango da nagusi eta bero egingo du. Ipar isurialdean behe-hodeiak sortuko dira eta tarteka lainotuta egongo da, batez ere goizeko lehen orduetan eta iluntzean. Egunaren erdialdeko orduetan baliteke ostarte zabalak irekitzea. Arratsaldean iparraldeko haizea ibiliko da. Eta bihar, ostegunean, temperatura maksimoek gora egingo dute berriro ere. Barnealdean, bero handia egingo du, leku askotan gaindituko ditugu 35 graduak. Temperatura maksimo altuenak Ebro ibarrean neurtuko dira, eta baliteke 40 gradura hurbiltzea. Kostaldean, brisa ibiliko da, eta temperatura 30 gradutik behera egongo da. Zerua garbi egongo da leku gehienetan, baina Kantauri isurialdean behe-hodeien tarte hodeitsuak espero ditugu goizean goiz eta egun amaieran. Hegoaldean, hego-ekialdeko haizea nahiko bizi ibiliko da, baina arratsaldean indarra galduko du eta haizeak ipar-mendebaldera egingo du. Horrek, giroa apur bat freskatzen lagunduko du gauean. Kaixo, Neli, zer moduz? Apa, ondo. Bueno, konta eguzu pixkatze, duela aste batzuk ez, Lizarran Sugarra Gaztetxearen inguruko akordioa bete dadin eskatzeko manifestazio bat egin zenuten. Bai. Eta berez akordio hau zer da, zertan datza akordio honek? Bueno, ondo kokatzeko guk Sugarra Gaztetxea okupatu genuen 2018an, udan, eta okupatu genuen orain kapila dena eta goiko 14 etxe bizitzak. Orduan, guk okupatu genuenean, Nafar gobernuari eta Nasuinsari piztu zitzaien ideia alokairu sozialerako etxe bizitza batzuk egiteko. Orduan, proiektu hau aurrera eraman alizateko, Nafar gobernuak prozesu judizial bat hasi zuen 3 pertsonen aurka, eta prozesua bertan bera gelditu zenean, negoziaketekin hasi ginen haiekin, eta, hasi ginen negoziatzen Nasubintza, Nafar gobernua eta Lizarrako udaletxarekin. Eta negoziaketa haietan, adostu zen, guk utziko genituela goiko etxe bizitzak proiekturako, eta haiek emango ziguten guri ofizina batzuk, zeudela, edifizio berean, gaztetxeko edifizio berean, baina guk horiek ez genituen okupatu, baina trasladatu behar zituzten beste leku batera, beraz, libre geratuko ziren, eta gureak izango ziren. Gero, kapila eta bulegoiek konektatuko zuen obra bat, ate bat egingo zuten, eta kapila, gaur egun duguna, dena Lizarrako udaletxeak guri zedituko zigun. Eta hori da akordioa, más o menos. Eta gero zer joan da gertatzen 2018tik gaur egunera arte? Gauza asko pasa dira egia esan, baina, hasi ginen negoziatzen haiekin, eta oraindik akordioa itxita etzegoenean sartu zen alkatetzara Navarra Suma. Orduan, prozesua bertan bera gelditu zen. Hori gertatu zen 2019ko martxoan, orduan, urrengo urteko maiatzean sartu zen berriz bildu, alkatetzara,
orduan berrartu genuen negoziaketa hori. Hala ere, arazo asko egon dira eta egia esan kostatzen ari da pentsatzen genuena, baina askoz gehiago. Baina, bueno, gu prest gaude gaztetxea regularizatzeko eta horretan gaude. Orduan, momentu hauetan, bale. Eta, orduan, espreski momentu hauetan zer da eskatzen duzuena? Eskatzen dugu, azkenean, aipatutako akordio hori betetzea ja. Azkenean, daramagu 3 urte, 3 urtez negoziatzen haiekin, eta aipatutako bulegoiek daude utxik pasaren abuztutik, eta guri, gaztetxari beharrizkoak zaizkio bulegoiek gure proiektuak aurrera eraman alizateko. Eta orduan, noren ardura da, ez? Akordio hau ez betetza udalarena? Orokorrean instituzioena, azkenean bulegoak dira Nafar gobernuaren jabetza, orduan bulegoak dira, daude Nafar gobernuaren eskuetan, eta kapilla berez Lizarrako, gobernu taldearena, dena, alkatetzen dauden alderdi politikoak. Orduan, pixkat denen artean, ez? Ados jarri beharko lirateke. Bai. Orduan, gaur egungo egoera zein da? Ze espazio okupatzen du gaztetxeak? Gaur egun, aipatutako kapilla eta 14 etxebizitzak gaur egun bakarrik daukagu kapilla. Eta hori, laster izango dugu bilera Nafar gobernuarekin, eta gu prestutasunez gaude gaztetxea erregularizatzeko eta bengoz espazio hori izateko. Eta kapilla hori bakarrik izateak, zein modutan kaltetzen zaituzte zuek? Oso baldintzatuta egon gara izan ere, bakarrik espazio horrekin ezin izan ditugu proiektuak aurrera eraman. Guk hasieran planteatu genuen musika gela bat egitea, liburu gutegi bat egitea, dena delakoa, eta bakarrik kapillarekin ezin dugu, gainera, kapillan ez daukagu ez da komunik, gaude bastante jodidos. Orduan zer da, areto bat bezala? Bai, hori da, bai. Eta orduan, urte hauetako gaztetxearen jarduna nolakoa izan da, 2018tik orain arte? Egia esan, okupatuta jarraitzeak ez duela arazo handirik suposatu, bai COVID-aren eskusakin etorri dela polizia hainbatetan, baina ez dira arazo handirik egon, baina bai, espazio falta dela eta ezin izan ditugu nahiko genukeen proiektuak aurrera eraman, eta bastante oztopo izan ditugu, egia esan. Orduan, egoera guzti honengatik manifestazioa egin zenuten, eta zer modu joan zen manifestazioa, nola baloratzen duzu? Egia esan, nahiko positiboki baloratu genuen manifestazioa, izan ere Lizarrako gazteria mobilizatzea lortu genuen, eta gainera ez bakarrik Lizarrakoa, ere etorri ziren beste gaztea asanbladako kideak babesa ematera, gero ere, errakiren babesa izan genuen, eta orduan Euskal Herriko leku desberdinetatik ere jendea etorri zen, eta orokorrean bastante ondo, bai. Badakizu jakingo zenuk esaten gutxi gora bera, zenbat pertsona elkartu zineten, ala... Bale, dena den, gero amaiera ekitaldi bat egin zenuten ez, eta zer egin zenuten ekitaldi horretan? Egia esan, junginen Lizarrako kaleetatik, eta manifestazioa bukatzean irakurketa bat, prestatutako irakurketa bat irakurri genuen, eta simaz, ez genuen gauza handirik egin, egia esan. Bastante simple. Eskat orduan, egoerari buruz informazioa emateko edo? Bai, informatiboa. Bai, eskerrak emateko etorritako jendeari, eta ere bai, saltzeko pixkat nola dagoen egoera. Bai, prentxaurrekoan, egin genuen orain dela hilabete bat edo prentxaurreko bat, eta horre esan dakoa laburtu genuen pixka bat, eta gure posizioa, gero gure ikuspuntua pixka eta azaldu genuen, eta simaz, bai, informatiboa. Eta Lizarrako eta inguruko
herrietako bizilagunek zer diote egoera honen inguruan edo zer iritzi du orokorrean jendeak? Ba, bueno, leku guztietan bezala, Denetariko. eta mota askotako jendea dago, beraz, badago jende multzo bat gaztetxetik kanpo nahi gaituztena, ere dago beste sektore bat gurekin dagoena, eta manifestazioari begira galdetu genien Lizarrako eragile desberdinei, ea gurekin zeuden edo ez, eta izan genuen babes dezente, osea, pentsionistak martxan, AEK, gero aipatutako beste gazte asanbladak, eta nahiko ondo, egia esan. Orduan, bueno, pixkat denetariko, baina babestuak sentitzen zarete. Bai. Eta nola ikusten duzu etorkizuna? Uste duzu orain, esan duzu ez, Nafar gobernuarekin bilduko zaretela, aukerak ikusten dituzue benetan akordio hau bete dadin? Nik uste baiet. Osea, guk negoziaketak hasi ziren momentutik gure apustua izan da gaztetxea erregularizatzea, eta horretan jarraitzen dugu, borondate osoz gaude, eta bai, espero dugu dena ondo ateratzea, eta gertatzen dela ofizinak berreskuratuko ditugu, eta zer gertatzen den. Momentuz negoziaketa horiek dituzue, eta baduzu pentsatua ezakit beste manifestazioaren bat, ala mobilizazioaren bat, ala momentuz itxarongo duzue ea zer gertatzen den. Akordioa betetzen ez bada, kaletara aterako gara, hori argi izan, azkenean horrekoan jarraituko dugu, espazio hori behar dugulako, eta hori ikusiko da zer gertatzen den. Ez dakigu zehazki zer gertatuko den, baina bai. Zuek prest. Ez dakitez, bukatzeko, ze mezuren bat bidali nahiko zenukeen, ala zerbait aipatu nahiko zenukeen? Azteko eskerrak ematea aukera hau emateagatik, eta justo testuinguru honetan Lizarrako Gazte Asanbladak 25 urte betetzen ditu, eta hori espero dugu askoz gehiago jarraitzea gaztetxea Lizarran, eta hori mi esker. Mila esker, zuri Neli, eta ea nola doazen negoziaketak ea lortzen duzuen. Mila esker eta hitz egingo dugu beste batean. Vale. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Eguesibarko eta Burlatako udalek kudeaketa publikoaren eraginkortasuna hobetzeko hitzarmena sinatu dute. Hitzarmen honen bidez, udalek aldi baterako kontrataziorako zerrendak erabili ahal izango dituzte. Hori dela eta, udalek hautapen prozesuetako zerrenda iradokiak erabili ahal izango dituzte, publizitate, merezimendu eta gaitasun printzipioak errespetatuz, langileak kontratatzeko aldi baterako beharrak betetzeko. Ekintza honen bidez, bi udalek beren zerbitzuak normaltasun osoz ematen jarraitu nahi dute beren udaletan egoera desberdinak sortzen direnean. Baja, koporrak, esedentziak, lanpostu hutsak eta bar. Interes publikoa asetzen jarraitzeko helburua da nagusi. Etxaurin, abuzturako igerik eta ikastaroak antolatu dituzte, eta izen emateko epea zabalik da udaletxean uztailaren 28 arte. Prezioak, txandak, datak eta ordutegiak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Iruñeko udalak ingurumen hezkuntzako lantaldearen bidez 4 lantegi proposatu ditu doain abuztuaren 2. amabostaldirako aurrei zuzenduta, ingurumenarekin bat egin, jolastu eta hausnartzeko. 6 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzenduta daude, eta izena eman daiteke jada telefonoz. Abuztuaren 17tik 20 bitarte gaztelaniazko lantegiak eginen dira, eta 24tik 27 bitarte lantegi berberak euskaraz. Haur bakoitzak lantegi bat baino gehiagotan eman dezake izena. Proposatutako lantegiek xede bikoitza dute. Alde batetik, aurrek ongi pasatu eta beste haur batzuk ezagutzea, lantegi bakoitzean proposatutako zereginak elkarrekin egiten dituzten bitartean. Eta bestetik, ingurumenaren inguruan ikastea, pixkanaka begiruneko jarrera jasangarriak barnera ditzaten. Lantegiak goizez izanen dira, 10:00 12:00 eta saio bakoitzean oinarrizko elementuetako bat izanen dute hizpide. Sua, ura, lurra eta airea. Adierazpen askea eta sormena oinarri duten gorputz mugimendu jolas eta eskulanak proposatuta.
Saio guztiak gaztelaniaz zein euskaraz Izaskun Robledok emanen ditu, adin guztietarako sormen lantegietan eskarmentu handia duenak. Ingurumen Hezkuntzako Museoaren udako programazioaren berri izateko, kontsultatu 3ubikoitz.educazionambiental.pamplona.eus webgunea. Eta bestalde, gaia aldatuz, Iruñeko udalak abian jarriko du irakur dezagun ikastetxeetan irakurketa sustatzeko programaren beste edizio bat 2021-22 ikasturtean. Programaren berritasuna egin zuzen ikasleen kultura aniztasuna eta literatura hispanoamerikarra balioestea izanen da. Tokiko Gobernu Batzarrak Fomento Iniziatibas Recreativas y Artísticas SL-eri adjudikatu dio programaren kontratazioa, 70.180 euroan. Kopuru horretatik, 12.260 euro irailetik abendura bitarteko lauhilekoari dagokio, eta 57.920 euro 2022ko aurrekontuaren kargura doaz. Irakur dezagun udal programak zuzeneko topaketak egiten ditu egileekin, bai eta haur zein gazte literaturari lotutako ahozko narrazio saioak ere. Programa hau garatzen duten ikastetxetako irakaslei gaiari buruz aholkularitza eskaintzarekin batera. Programak 26 urte daramatza ezarrita, eta aurten haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako 41 ikastetxe publikok eta itunduk parte hartuko dute. Bai eta bigarren hezkuntzako 26 ikastetxek, hezkuntza bereziko 2 eta helduendako prestakuntzako beste 2 ere. Kaixo, Fermin, zer moduz? Ongi duzue? Ongi baita ere. Bueno, zu zara ez, Nafarroan EITB 3 ikus dadin, EITB 3-ren aldeko plataformako kidea, ezta? Bai. Eta, pixkat hor ibili zara, ez? Ibili zara borrokan edo, ea Nafarroan EITB 3 ikusterik dugun, eta, zer izan da pixkat gertatu dena? Laburbilduz, 2009an sortu zen EITB 3, orduan ja Nafarroa guztian geltu ginen euskarazko marrazki biziduni gabe, salbo uste dut, igual Gipuzkoatik hurbil zeuden leku batzuetan eta gero, joan den legealdian pixkanaka hori konponduz joan zen, lizentzia lokalen bidez, tokiko lizentzien bidez, hau da, badira lizentzia lokal batzuk emititzeko Lizarralderako, Iruñerrirako, Zangozarako, Tafallarako eta Tutererako. Eta, joan den legealdian pixkanaka, horrekin lortu zen ja Nafarroko zatirik handienean EITB 3 ikusi ahal izatea. Baina, gelditu da mendialdea eta Pirineo aldea batere gabe. Badira adiez mendialdean, Sakanoko toki batzuetan ikus daiteke, Leitzan ikus daiteke, Lesakan ere ikus daiteke, baina, oroar mendialdean ezin da ikusi eta Pirineo aldean erronkarin behintzat dakigunez ez. Eta hor ez dago, ez dakigu zaratik ez dago lizentzia lokalik, ez? Garai batean UPNek eskatu zuen, gobernuan zegoenean eskatu zituen lizentzia lokalak, aipatutako eremu horietarako, baina mendialderako ez. Orduan hori ezin da, ezin da lizentzia lokal batez emititu. Gobernu honek, oraingo 2020ko irailean eskatu zion, Nafarroako parlamentuak eskatu zion gobernuari konponbide bat. Gobernu honek baietz esan zuen, eta egin zuena izan zen, berriki, helarazi digutenez, egin duten guztia izan da 2020ko azaroan, hau da, hurrengo hilabetean, hurrengo 2 hilabetetan, Madrilgo gobernuari eskatu zioten baimena, konponbide teknikoak edo 3 konponbide tekniko posible daude, Espainiako gobernuak ezetz esan zien guztiei, eta kitxo. Eta, berriki esan digutenez, hori izan da dena, eta ez digute esan deutxure egiteko asmori dutenik, ez? Esan digute, baina badago aukera interneten bidez ikusteko eduki batzuk, eta, baina, gu ez gaude horrekin konforme, ez? Eta hori xe, bai. Eta, adibidez, Espainiako gobernuak ze arrazoi eman du, ez? Ez hori emateko? Nafarroako gobernuak esan digunez, ez dago aurreikusia. Kitxo, ez gutxi gora bera hori izan du, ez? 3 konponbide posible daude, ez? Batetik, lizentzia lokal bat sortzea Nafarroako mendialderako,
eta horrelako arazo konponduko zen mendialdi guztian, baina ez Pirineoetan. Edo bestela, beste multiplex autonomiko bat ematean Nafarroari, hau da, gaur egun Nafarroak multiplex autonomiko bakarra du, eta horren bidez ikusten ditugu ETB bat, ETB 3, Navarra Television bat, eta Navarra Television 2. Vale. Orduan beste multiplex autonomiko bat ematean Nafarroari, eta hola beste 4 kanal emititzeko aukera izatea, ez? Baina, esan du, Nafarroko gobernuak zergatirik esan gabe, eta azkeneko konponbidea izan izateke, oraingo multiplex autonomikoaren bidez, legez bakarrik 4 kanal emititu egitezke. Baina teknikoki posible da, uste dut 6 kanal arte emititzea. Baina Espainiako gobernuak esan du horrekin 6 kanal emititu zero, emisioen kalitatea jaitsi egiten dela, eta orduan hori ere ez esan dio. Eta horrela gaude. Bai. Eta orduan zuek, 3 aukera horiek onak ikusten dituzu, gustatuko litzaizueke, ala badago beste aukeraren bat, agian zuek proposatzen duzuena? Guezkara dituak teknologietan, baina dugu aukerarik oberena dela Nafarroari Espainiak bigarren multiplex autonomiko bat ematea, ez? Eta horrela Nafarro guztian ikusiko litzateke, kalitate honarekin, eta hola, ez? Kataluniak adibidez baitu 2 multiplex autonomikoa. Baina, Nafarro hori ez digu eman nahi, ez? Eta horrekin Katalunia aipatu dudanez, esan nahi dut, arazo hau ez dela bakarrik Nafarroarena, ez? Herrialde Katalanetan ere, badira, han bada mugimendu zabal bat, katalanezko telebista publiko guztiak ikusi ahal izateko herrialde katalan guztietan. Hau da, Katalunian, Valentziako erkidegoan eta Balearretan, ez? Kataluniako adibidez, TV3 boskate ditu, Valentziako erkidegoak bat eta Balearretakoak beste bat uste dut. Eta orduan, pentsa ez, 7 kate publiko izan lituzkete katalanez, baina haiei ere ez guztan. Eta, horretaz gain, aipatu nahiko nuke, Nafarroko gobernuak eman digun erantzunean esan digu, 2008an eskatu genuen, eta Espainiak ez esan digu. Gaizki, baina kontua da, horren dela gutxi, aurtengo martxoan, Espainiako Kongresuak PSOE-ren aldeko botoarekin eskatu zion Espainiako gobernuari, hizkuntza gutxitu aldeko eskakizun batzuk egin zizkion. Eta besteak beste, gauza konkretu bat izan zen, hizkuntza gutxitu batean emititzen diren edabideak, beste erkidegoetan hartu ahal izatea, ez? Beraz, bete-betean hartzen du ETB3-ren afera hau, eta herrialde katalanetako afera bera, ez? Baina ikusten den, ez dugu ikusten, iduridu izan mugimendurik. Hitz politak, keinu bat, baina, pentsa ez, horren ondoren etorri zaigu Nafarroko gobernuaren erantzuna, eta horrez inolako referentziarik egiten, Kongresuan hartutako eskaera horri, ez? Beraz, hori, ez dugu ikusten Espainiako gobernuan arazoa konpontzeko asmorik, eta bestalde Nafarroko gobernuan ikusten dugu, behin eskatu zuten, ez ezkoa jasotu zuten, eta ez dutela hortan ekiteko edo insistitzeko asmorik. Eta orduan zuek zuen aldetik, ze asmo dituzu edo zer saiatuko zarete egiten? Ez dakit, oraingoz, edabidetara bidali dugu Nafarroko gobernuak eman zigun erantzuna, eta orain Nafarroko talde politikoe bidali digu hori erantzun hori, eta gure ustez egin behar dena, eta gure ustez egin behar duena da Nafarroko gobernuak berriz ere bilera bat eskatu Espainiako gobernuarekin, eta esan nahizue, Kongresuan martxoan hau onartu zen, beraz, egoera ez da bera, eta, berriz ere konponbide dugu. Eta gure ustez, da, bigarren multiplex bat ematean Nafarroko gobernuari. Zaren aipatu duzu ez, ere erantzunetako batean aipatzen zela, internet bidez edo nork ikus dezakela. Hori egia da ez, horren inguruan ze pentsatzen duzu edo nola baloratzen duzu hori? Batetik hori ez da konponbide esan edut. Nafarroko gobernuak hori erantzun digu, ez, badira aukera, baina, hori ez da Nafarroko gobernuen meritua, ez, hori, ETB-ri esker, interneten bidez, eduki asko, nik esan nuke denak ezin direla ikusi, baina asko bai. Baina, guk nahiko egin nuke, Euskal Herriko haur gehienek bezala, Nafarroa guztian ere, baita mendialdean eta Pirineo aldean ere, aurrek aukera izatea,
telebista piztu eta ikusteko zuzenean, ez? Baina Nafarroko gobernuak baita ere esan digu, bai, eta gainera ordainpeko, ez dakit, Movistar eta Euskaltel eta holakoen bidez ere ikusi daiteke, baina ez dakit, hori, ez dakit, esan gauza pribatua dira, zu Nafarroko gobernua zara eta zuk, konponbide bat eman behar duzu, denendako, ez dakit nola esan, eta bestalde horrekin loturik, Euskal Telebistari eskertzekoa da, hori, bere edukiak interneten jartzea, Nafarroko aur euskaldunago gogoan, ETBk egiten duena da, zenbait orduz, Nafarroarako ETB baten, ETB3-ren programazio ematen du, ez? Eta hori alde batetik eskertzekoa da, baina beste aldetik beste arazo batzuk sortzen ditu, ez? Adibidez, orain, Frantziako turra ezin da ikusi euskaraz ETB baten Nafarroan, ordu horretan emititzen ari diolako ETB3-ren programazioa, ez? Orduan, alde batetik konpontzen dena, bestetik ondatzen da, ez? Orduan, hori, guk eskatzen dioguna Nafarroko gobernuari da, beste bilera bat egiteko, Espainiako gobernuarekin, argudiatzea, hori, martxoan zer honetxi zen kongresuan, PSOE-ren aldeko botoarekin, eta behingoan, konponbide bat ematea. Eta zergatik iruditzen zaizue hain garrantzitsua, ez? Haur guztiek euskarazko bizidunak ikusi ahal izatea. Bere biziko garrantzia du, izan ere, transmisiorako sekulako garrantzia du. Berriki atera da berria egunkarian, ikasle euskaldunen euskara maila gero eta berago doala eta gero eta gutxiago erabiltzen dela euskara. Eta, klaro, transmisioaren karga hori ezin da utzi dena ikastetxearen gain. Oso importantea da, gauzak seginak, erakargarriak euskaraz ikusi ahal izatea, ez? Eta hortan beste, oso importantea dira, marrazkizuna, pelikulak, eta, ez ETB3 bakarrik, ez? Hor abian da beste ekimen bat, pantailak euskaraz ekimena, oso interesgarria, ez? Hor juntatu dira Disney euskaraz, eta horren aldeari diren beste elkarte batzuk, eta esaten dutena hori da, ez? Pantailek gero eta importantzia handiagoa dutela gure bizian, eta beraz, gero eta importantzia handiagoa dutela esperen transmisioan, ez? Eta hor behar beharrezkoa dela, pantailetan, bai telebistan, bai Netflix bezalako plataformetan, bai, era guztietako pantailetan, eskaintza eta edukiak euskaraz izatea, ez? Eta, ETB3 bakarrik ez du hori konponduko, ez? Osea, ETB3 ikusi ahal izateak bakarrik ez du hori konponduko, baina, horri gehitzen badiogu, hori, plataformak euskaraz izatea, zinemetan izatea, azkenean ikastetxeekin, ikusentzunezkoekin, familiarekin denen artean lortuko da euskararen transmisioa bermatzea, ez? Eta pantailetan, beste pantailetan euskararen presentzia bermatzen ez den bitartean, jai dugu. Eta uste duzu egingarria dela eta lortuko dela? Ala momentu honetan... ETB3 dagokionez, nire ustez, konbida erraza da. Espainiako gobernuaren borondatearen menpe dago kontua. Nafarroan ETB3 ikustea, Espainiako gobernuaren menpe dago, eta nire ustez, konponbide erraza du. Aipatu berri duana, pantailak euskaraz ekimenarena eta bagia esan ez da oso zailak izan dut, izan ere, plataforma handiak dira, ez? Batetik, Nafarroko gobernuak adibidez, ez du inolako asmorik euskarazko edabideen alde egiteko eta euskarazko edukien alde egiteko plataformetan edo orain egiten ari den Espainian egiten ari den ikusenezkoen legean eta ez du inolako asmorik Nafarroko gobernuak. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere igual pentsa liteke jarrera hobea dutela, baina hor dagoen hizkuntza sailburua bingen zutia esan filmak euskaraz ematearen kontra dago, edo, behin baino gehiagotan adierazi izan du Euskaldunek ez dugula oiturarik filmak euskaraz ikusteko, eta asko kostatzen zaigula, eta aurren pelikulak euskarara bikoiztea eta ere, ez dela gauza importante bat, langile batzuei afektatzen dien kontua dela. Momentu honetan EITB-ko zuzendaria da Andoni Aldekoa, ez da ongi moldatzen euskaraz, gauzak oso zail daude, pantailak... Aldaketak egoteko. Momentu honetan, bai.
Eta, bueno, zuek plataformatik ez, EITB Euskaraz plataformatik zer da egiten duzu, aipatu duzu, hori, gobernuarekin pixka komunikazioa gauzak mugitu, badu beste ezakite ekimenen bat edo... Gu hasi ginen, hemen Iruñerrian ezin zenean ETB hiru hartu, hemen hasi ginen 4 lagun, hori asuntoa mugitzen, eta, bueno, orduko gobernuarekin harremana izan genuen, eta bueno, gero ja lortu zen Iruñerrian ikusi ahal izatea, eta gero ja jarri ginen harremanetan sakanako hainbat eragailerekin, sakana guztian behintzat ezin delako ikusi, eta bueno, han ekimenarekin bat egin zuten sakanako sortzeneko guraso elkarteak, Andra Marita Inigo Garitza ikastolak, sakanako Euskal Herrian euskaraz, eta bar. Eta bueno, egia esan, egin genuen alako atxikimendu kanpaina bat, eta bidetera bidali genuen. Eta orduz geroztik egia esan, hori, zera gobernuari eskatu diogu behin eta berriz, jakitea zertan ari diren edo, hilabeteak kostatu izan zaie erantzutea, ekainean erantzun digute, eta egia esan, momentu honetan egiten ari garena da, eman diguten erantzuna plazaratu eta eskaera berrestea, ez? Hau da, berriz elkartu daitezela Espainiako gobernuarekin eta eman dezatela konponbide bat. Orduan ikusi gako dugu, zer gertatzen den edo ze erantzun jasotzen duzuen. Gu zetatia gara eta jarratuko dugu, bai. Zakitez, ja bukatzeko, zerbait batatu izan zaigun ikatzeko, ala bezala, ze mezu azpimarratuko zenukeen? Ez dakit, deia ginen ioki berriz ere Nafarroko gobernuari, eta kasu handirikin egiten ez badigu, bintzat Nafarroko alderdi euskaltzale guztiai deia presioa egin dezaten, arazoa konpontzeko. Mila esker, orduan, Fermin gurekin hitzaritagatik. Eskerrik asko zuei. Eta lortzen duzuen. Lortzen dugun. Venga, beste bat arte. Bale, mila esker. Aio. Zuri, aio. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.